Keep calm and bigarren kafea. Informazioaren aria, Naiz Irratia. Urte politikoari hasiera eman diote Eusko Legebiltzarrean eta Inigo Urkulluk Jaurlaritzako lehendakariak egin du urte politikorako lehen hitzartzea. Politika orokorreko osoko bilkura izan dute parlamentuan goizeko 9:30. Arratsaldean zehar segida du eztabaidak talde politikoen hizketaldiekin. Iragarria zenez, akordioek berebiziko garrantzia izan dute Urkulluren hitzaldian. 5 herri akordio eskaini dizkie taldei elkarrizketarako eta adostasunerako oinarri izan daitezen. Hauek dira zehazturiko lehentasunak: gizarte kohesioa, lana, industria eta garapen jasangarria, klima larrialdia eta erronka demografikoa eta gazteria. Lehendakariaren esanetan, itun horiek giltzarri izango dira egungo zailtasunak gainditzeko. Era berean, goizean lehendakariak kezka azaldu du 1979ko estatutuaren betetze mailarekin. Halaber, zehaztu du haren ustetan autogobernua inflexio puntuan dagoela eta adierazi du ezinbestekoa dela hura sakontzea, eguneratzea eta zabaltzea. Berrogei neurri aurkeztuko ditu Urkulluk iragarri duenez eta aletu ditu horietako zenbait. Behin baino gehiagotan errepikatu duena baina Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak dituzten erronkei aurre egiteko modua izan da. Lankidetza. Badakit oraindik garai zailak biziko dituguna. Iraganean gai izan gara sortu zitzaizkigun zailtasunak gainditzeko. Itxaropena ez ezik, konfiantza eta uste osoa ere badaukat. Berriz ere gaindituko dugu aurrean dugun erronka eta indartuta aterakoa. Geroago oposizioko alderdien kideen txanda izan da eta haien balorazioak plazaratu dituzte entzun. Euskal Herria Bilduk ikusi duela desproportzio bat, ezta? Herritarrek eta oro har, uste gizarteak orokorrean bizitzen ari garen guzti horren neurriaren artean eta gaur Urkullu lehendakariak hemen egin duen planteamenduaren inguruan edo proposatu digunaren inguruan, ez? Sí que apreciamos y sí que tenemos que denunciar también una vez más, porque no es la primera vez, una clamorosa falta de autocrítica en la intervención del lehendakari. Horregatik itxaron egin behar dugu, ondo aztertu behar dugu zertan datzaten esandako, iragarritako neurri guzti horiek eta benetan jakiteko hain berriak diren. Arratsaldeko saioan berriz, Maialen Iriarte Bilduko bozeramaileak herri akordioak egiteko prestutasuna azaldu du aldaketak burutzeko. Jauzi bat eman behar du herri honek. Jauzi hori emateko errotikako aldaketak burutzeko herri akordioak egiteko aukerak badaude, Euskal Herria Bildu hor egongo da. Are gehiago esango dizut. Euskal Herria Bildu izango da itun horiek aurrera ateratzeko bermea. Are gehiago esango dizut. Euskal Herria Bildu izango da bermea hezkuntza akordioan izan zen bezala. Eta Nafarroara salto 0-3 zikloko lan gatazka soka luzea edukitzen ari da. Konponbidea eman nahian Nafarroako alderdi politiko gehienek itun berri bat sinatu dute. Bart, PSN, geroa bai, KH Bilduk, Ahalduguk eta Ezkerrak bat egin dute. Dokumentuan jaso dutenez, Nafarroako 2023ko aurrekontuen aurreproiektuan 4,3 milioi euroko diru saila egongo da udalen eta Nafarroako gobernuaren aurreskoletako langileen soldatak berdintzeko eta hezkuntza laguntzarako 100 jardunaldi osatzeko adina langile hartzeko. Hala, Navarra Suma bakarrik gelditu da parlamentuan 0-3 zikloaren auzian. Eider Garde 0-3 plataformako bozeramailea da. Akordioa bera pinta ona daukela, baina nolabait ez dago kalendarizazio bat planteatzen diren akordio edo neurri guztietarako, ez? Urte eta hitz egiten du akordioak ez du zehazki egutegi bat ezartzen. Eta hezkuntzaz Euskal Autonomia Erkidegora bueltan, hezkuntza legearen aurreproiektuak eztabaida eta haserrea piztu du egunotan adostutako itunean jasotakoen bueltan. Bereziki hasiak dira
alderdi politikoak, sindikatuak eta hezkuntza eragileak euren iritziak plazaratzen. Esaterako, lege aurreproiektuarekin oso kritiko agertu da Esteila salatu du, besteak beste Euskal Eskola Publikoa ez duela lehenesten hezkuntza eragile nagusien ekarpenak alboratu dituela ikastetxe pribatuen erreskatea, bermatuko duela eta segregazioa areagotuko duela. Nagor Iturrioz, Esteila sindikatuko kidea izan da gaur gurean. Une honetan behar duguna da nolabait esateko esfortzu handiak egitea berez. Dualtasun hori, gure hezkuntza sistemaren arazorik larriena den dualtasun hori eta segregazioan iturri den hori bermatzen du eta blindatzen du, ez? Okerrena esan, azken dokumentuari begira, da lege honek ezer gutxi esaten duela. Hau da, altzan izan hezkuntzan inguruko edozein tratatu neoliberalegia esan. Dokumentuak orokortasunean aritzen da, eta gero hau gauzatzeko benetan dekretuak behar izango dira, bai? Dekretuak eta dekretu horiek ez dira legebiltzarretik pasa beharko, horiek hezkuntza sailak hartu ahalko ditu alde bakarrez, eta gaina dokumentuaren azken xedapenean dien bezala urgentziaz egin ahalko dira. Eta horiek dagoeneko egiten ari dira. Bestaldetik, baliteke koronavirusaren pandemiaren amaiera gertu egotea. Hori da behintzat, osasunaren mundu erakundeko zuzendari nagusiaren mezua. COVID-19aren aldaera gehiago agertu baino lehen, aukera hau aprobetxatu beharrekoa dela esan duain zuzen ere. Bada berriro ere, atzera ez egiteko pandemiaren azken txanpa honetan ezinbestekoei erreparatu die gaur gurean. Miren Basaras, mikrobiologoak, entzun. Une honetan behar duguna da nolabait esateko esfortzu handiak egitea bereziki virusaren bilaketa horretan esango genuke. Ez da positibo horiek detektatzen direnean eta antzematen direnean bereziki beraien ze aldaerekin kutsatuak dauden, aldaera berriak dauden, ala ez dauden, sortzen diren, ala ez. Eta Ipar Euskal Herrira begira, biharamuneko pilula Debalde eta medikuaren errezetarik gabe eskuratu ahalko dute emakume guztiek. Oraingoz, 26 urtetik beherakoentzat baino ez da doakoa horrela, izango dela esan du bederen Frantziako osasun ministroak François Braunek. Ahatik, oraindik ez du esan neurria noiz sartuko den indarrean, baina ziurtatu du 2023ko gizarte segurantzaren lege proiektuan sartuko dutela. Irailaren 26an aurkeztutakoa izango da, eta proposamen hori Frantziako ministroen kontseiluan izango da. Hala, Ipar Euskal Herriko andreek farmazietan, ikastetxetako osasun zerbitzuetan eta sexu osasunerako zentroetan eskuratu ahalko dute haurdunaldia eragozteko larrialdiko pilula hau. Eta Jon Parot eta Jeix Esnal euskal presoen baldintzapeko askatasun eskaerak onartu ditu Parisko dei auzitegiak bategileek jakinarazi dutenez. 1980ko apirilean atxilotu zituzten biak, etaren Argala komandoko kide izatea leporatuta eta biziarteko kartzela zigorrera kondenatu zituzten. Parotek 2005etik zuen baldintzapean aske gelditzeko aukera eta Esnalek 2008tik. Baina gaur arte, egin dituzten eskaera guztiak ukatu ditu Frantziako justiziak. Jon Parot, Jeix Esnal eta Frederik Aranburuz historikur bilakatu dira azken urteetan eta haien askatasun eskaerak garrantzia berezia hartu du Euskal Herriko gatazkaren konponbide prozesuan parte hartzen ari diren eragileentzat. Ekonomia arlora salto, Eustatek gaur eman ditu kontu ekonomikoen 2022ko bigarren hiruhilekoari buruzko datuak eta zuzendu egin ditu uztailean aurreratutakoak. Orduan esan zuen Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako barne produktu gordina 0,9 zela aurreko hiruhilekoarekin alderatuta, baina orain informazio gehiago bildu ondoren 1,1 igo du hazkunde hori. Udazkena eta negua ekonomia aldetik gogorrak izan daitezkeen zantzuak eta usteak zabaltzen ari dira eta eurogunean atzeraldi bat izan daitekela dioten iragarleak ez dira falta. Egoera horretara ordea datu makroekonomiko honekin iritsiko da euskal ekonomia. Udari buruzko lehen datuak hilabete barru jakingo dira, baina turismoaren ekarpenei esker datu positiboak. Espero dira udaren aurrekoak berriz, baieztatzen dute hazkunde erritmoa apaldu egin dela 2021arekin alderatuta, baina ez gehiegi. Urteko lehen hiruhilekoaren datuekin alderatuta,
Bada aldaketa esanguratsu bat, 2021 amaieran eta 2022 hasieran industria izan zen hazkundearen motorra pandemiaren unerik gogorrenetan, galdutako ekoizpena berreskuratzen ari zelako, baina Ukrainako gerrak eta hark areagotutako energia krisiak kalte egin diote industriari, 2,4tik 1,1 jaitsi da haren hazkundea. Manufaktura hutsari dagokionez, 2,8tik 1,7 moteldu da. Kultura arloan, berriz, Donostia saria jaso du David Cronenberg, zinemagile kanadarrak, eta eskertuta agertu da Crimes of the Futurearen azken filma erakusten ari direla jaialdian. Zinemagile kanadarrak Donostia zinemaldiaren 70. edizioko bigarren Donostia saria jaso du Bart Victoria Eugenia Antzokiak egindako galan. Gaspar Noé zuzendari frantziarrak eman dio saria eta ondoren Crimes of the Future proiektatu da. Cannesko azken zinema jaialdian lehiatu zen film berria. Azken hamarkadetako zinemagile berezienetako bat dela esan dute zinemaldiko ordezkariek eta orain arteko bideari eusteko asmoa azaldu zuen kanadarrak. Lerroburuekin bukatzeko berriz, nazioarteko gaiei helduta Ukraina izan dute hizpide azken orduetan Nazio Batuen erakundearen batzar nagusian New Yorken. Erakundeko kideek nabarmendu dute irmoki jarraituko dutela Ukraina babesten. Bestalde, Europako Batasunak iragarri du Errusiaren kontrako zigor gehiago ezarriko dituztela. Europar Batasuneko diplomazia buruak esan du Errusiak bide gatazkatsuan segitzea aukeratu duela, dioenez, hori biztan da ikusirik Putinek biztanleriaren mobilizazio partzialera deitu duela. Ohartarazi duenez, kontuak eman beharko dituzte Errusiak bertako buruzagi politikoek eta erreferendumen antolaketan esku hartu duten guztiek, baita giza eskubideen urraketak egin dituztenek ere. Bihartik hilaren 27 Donbassen egitekoak dituzten galdeketei erreferentzia eginez. Izan ere, bertako herritarrei galdetuko zaie ea Errusian sartu nahi duten. Arratsaldeon, lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari, aipatu bezala, urte politikoari hasiera eman diote goiz honetan Eusko Legebiltzarrean. Iñigo Urkullu lehendakariak azaldu duenez, krisi global baten eraginpean gaude, eta 3 esparru azpimarratu ditu: soziodemografikoa, ekologiko eta energiakoa, eta azkenik ekonomikoa. Alde horretatik, 5 herri akordio proposatu nahi ditut. Aparteko testu inguru historiko, nazioarteko, ekonomiko eta sozial, eta aurrekaririk gabeko honi aurre egiteko. 5 akordio horiek desafio bat dira, eta norabide honean aurrera egiteko aukera ematen digute. Horrekin batera 40 neurri aurkeztu ditu lehendakariak, besteak beste 2026ko etxebizitzaren itun soziala, osasun plan berria lehen arreta indartzea eta 348 mediku gehiago, eta osasun mentalerako estrategia berria. Badakit oraindik garai zailak biziko dituguna. Iraganean gai izan gara sortu zitzaizkigun zailtasunak gainditzeko. Itxaropena ez ezik, konfiantza eta uste osoa ere badaukat. Berriz ere gaindituko dugu aurrean dugun erronka eta indartuta aterakoa. Lehendakariaren diskurtsoaren ondoren oposizioko alderdien kideak agertu dira eta euren balorazioak plazaratu dituzte. Euskal Herria Bilduk ikusi duela desproportzio bat, ezta? Herritarrek eta oroar, uste gizarteak orokorrean bizitzen ari garen guzti horren neurriaren artean, eta gaur Urkullu lehendakariak hemen egin duen planteamenduaren inguruan edo proposatu digunaren inguruan, ez? Sí que apreciamos y sí que tenemos que denunciar también una vez más, porque no es la primera vez, una clamorosa falta de autocrítica en la intervención del lehendakari. Horregatik, itxaron egin behar dugu, ondo aztertu behar dugu zertan datzaten esandako, iragarritako neurri guzti horiek eta benetan jakiteko hain berriak diren.
Nafarroara begira aipatu dugu Lerroburuetan ere erabaki dute 4,3 milioi euro gehiago jartzea Nafarroako 03 ziklorako. PSNek geroa bai EH Bilduk Alduguk eta Ezkerrak izenpetu dute akordioa. Horrela hezitzaileen lan baldintzak eta geletako ratioak hobetu asmo dituzte. Sandra Urra. Atzo talde parlamentario guztiak Navarra Suma ezik itun bat sinatu zuten 2023ko aurrekontuen aurreproiektuan 4,3 milioiko diru partida bideratzeko, hain zuzen ere udalen eta Nafarroko gobernuaren aurre eskoletako langileen baldintzak berdintzeko. Gaur aldiz osoko bilkuran Navarra Sumak mozio bat aurkeztu du itun hori nahikoa ez dela esanez eta hobekuntza batzuk proposatuz, baino denek berrirore kontra bozkatu dute. Azken berri hauek jakinda 03 plataformak adierazi du ez direla guztiz fido honekin eta ikusi beharko dela 2023ko aurrekontuetan zer gertatzen den. 03 plataformako gatazkak luzera jo du, bada konponbidea eman nahian Nafarroako alderdi politiko gehienek itun bat sinatu dute. Navarra Suma aldiz bakarrik gelditu da parlamentuan, lege proposamen bat aurkeztu zuen 03 zikloko haurreskoletako langileen lan baldintzak hobetzeko. Gainerako talde parlamentarioek baina uko egin diote proposamenari oportunista eta zindikotzat jota. Horren ordez, itun bat sinatu zuten asteazkenean alderdi gehienek eta alderdiek erabaki duten Nafarroako 2023ko aurrekontuen aurreproiektuan 4,3 milioi euro gehiago jartzea 03 ziklorako. Zehazki haurreskoletako langileen solatak berdintzeko eta geletako ratioak hobetzeko. Hala ere, 03 plataformak ohartarazi duenez, dokumentuan ez dute gutegirik zehaztu planteatzen diren neurriak ezartzeko. Akordioa bera pinta ona daukela, baina nolabait ez dago kalendarizazio bat planteatzen diren akordio edo neurri guztietarako, ez? Urte eta hitz egiten du akordioak ez du zehazki egutegi bat ezartzen, ez? Plataformak gogoratu du gainera hainbatetan akordioak egin direla, baina gerora ez dira bete. Azkeneko urtetan edo azkeneko legegintzaldietan 03an hainbat akordiotara iritsi direla, gerora bete ez direnak, orduan mesfidati gaude ere akordio hau beteko den edo ez. Bien bitartean Nafarroako parlamentuko taldeek konpromiso irmoa dutela ziurtatu dute. Izan ere hezkuntza laguntza progresiboki indartu asmo dute, Europako ratioetara iristeraino. Hori bai, akordioak aurrera egin dezan beharrezkoa izango da 2023ko aurrekontuak onartzea. Horregatik 03 plataformari egokiagoa iruditzen zaio legez arautzea. Edo nola ere, plataformak iragarri du mobilizazioekin jarraituko dutela, akordioan jasotzen dena ezadilako nahikoa iruditzen. Eta, guk mobilizazioekin jarraituko dugu, ikusten dugulako ere akordio horretan jasotzen dena ez dela nahikoa, ez? Ratioen inguruan konpromiso handiagoak eta borondate handiagoa behar da. Ezinbestean, kudeak eta amankomun bat behar dela 03rako, ez oraingoa, azkenean udal bakoitzak erabakitzen duelako nola kudeatu. Lan gatazkekin jarraiki ArcelorMittalek aurkeztutako aldi baterako erregulazio espedientearen negoziazioek aurrera jarraitzen dute eta gaur goizean bildu dira hirugarrenez sindikatuak eta zuzendaritza. Ekoizpen arazoak argudiatuta hartu du enpresak erabakia eta erregulazio onartuz gero 2023ko abenduaren 31 arte egongo litzateke indarrean. Aiara Durreta kazetariak azalduko dizkigu auziaren nondik norakoak. ArcelorMittaleko zuzendaritzak enplegu regulazio espedientea proposatu du Espainiako estatu osoan. Espedientea eztabaidatzeko negoziazio batzordea eratu du enpresak eta bertan ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek parte hartzen dute. Asteazken eta ostegun bitartean batzarrak izan dituzte sindikatuek zuzendaritzarekin eta adibidez asteazkeneko bilera emaitzarik gabekoa izan zela salatu duelak. Emaitzarik gabeko bilera bat izan zen. Ostegunekoan aldiz, labek espero du enpresak proposamen bat aurkeztea. Espero dugu datu zehatzagoak egotea eta proposamenen bat negoziaketaren barrenin. Elak berriz ez du esperantzarik. Bilera bat dago, ez daukagu esperantza hondik, gure ustetan egin beharko zan lehenengo gauza esperientzia kentzea delako, ez dagoelako inungo arrazoirik. Enplegu erregulazioen arrazoiak argudiatzeko, ArcelorMittaleko zuzendaritzak emandako informazioa eskasa da ELAK eta LABek uhartarazi dutenez, eta horregatik informazio gehiago eskatu dute. Informazio askoz gehiago behar degula, lan kargei buruz, lan zentru bakoitzeko informazioa eskatzen dugu, abuztuaren 31 arteko
kontuak ere bai. Izan ere, sindikatuek argi dute enpresak ez dituela arrazoi ekonomikoak erregulazio espedienterik ezartzeko, eta horren adierazle da 2021 13.000 milioi euroko irabaziak izan zituela, eta aurtengo lehendabiziko hilabeteetan errekorreko irabaziak izan dituela gainera. Eta datu ekonomikoak bakarrikan nahi ditugu ikustarazteko dituzten onura erraldoiak hoiek asumitzeko inongo arazoa ez dutela ematen, langileak etxera bidali gabe. Edo nola ere negoziazioak jarraitzen du, sindikatuek baina uste dute Arcelorreko zuzendaritzak bere horretan jarraituko duela. Bestetik, greban daude Nafarroako gureak enpresako langileak. Asteazkenean hasi dituzte lanuzteak eta gaur zein ostiralean ere joko dute grebara. Gaur greba bigarren eguna da, enplegu zentro espezial bat gara, berezi bat gara, eta enpresak ez digu KPI-a igo nahi, eta KPI-a exigitzen diogu, zeren hiru sindikatuen araberaz, enpresak ahaldu hori igotzen. Ere eskatzen dugu ehuneko ehun pagak, zeren bajan egonen bazara, ez duzu kobratzen deus ez. Gainera, enplegu berezi zentro bat garelako, subentzio handiak ematen diote, Nafarroa gobernutik eta Espainiako gobernutik ere bai. Bihar daukagu poligono inguruan manifestazioa, eta hori jarraituko dugu exigitzen gure aldarrikapenak eta Eta aipatu dugu asteotan energiaren krisi betean eta inflazioa 10%tik gora dagoela Euskal Negozio kolektiboak aurrera pauso handia eman du. Arabako metalgintzan akordioa lortu dute SEA patronalak eta sindikatuen ordezkaritzaren gehiengoak. Labek, Komisiones Obrerasek eta UGTek lan hitzarmena adostu baitute 2025 urterarte. Elak uko egin dio akordiorako oinarrian egoteari, gabezia handiak ikusten dizkiolako testuari, batera edo bestera, sektoreko 25.000 beharginek lanituna izango dute atzeraldi hotsa gero eta ozenagoa den honetan, eta Bizkaian eta Nafarroan gori-gori dauden metalgintzako lan gatazkek badute referentzia bat adostasunerako. Hala sektorean egitekoak ziren greben atarian, lanuzteak baztertu egin dituzte akordiora batutako sindikatuek. Beraldetik, Elak berretxe egin du UGT, Komisiones Obreras eta Labek, SEA patronalak Arabako metalean lortutako akordioa errefusatzearen erabakia, izan ere, hitzartutako soldata igoerek ez dute eraginik izango sektoreko langileen 80%-an gutxi gora bera. Haien enpresek soldata akordio propioak baitituzte. Elak dioenez, sektorearen gehiengoak baditu 2017ko hitzarmeneko taulen oso gainetik dauden soldatitunak, beraz, soldata errealaek ez dute hobekuntzarik nabarituko. Talangatazkeen bueltakoekin bukatzeko berriz, Gasteiztik mugitu gabe Mercedes-Benzek beste urrats bat egin du aurrera etorkizunean autoelektrikoak Euskal Herrian egin ahal izateko. Fabrika handitzeko planaren berri eman dio Gasteizko udalari eta zehazki ia 24 hektarea hartuko lukeen instalazio berri bat eraikitzea proposatu dio. Gorka Urtaran alkateak jakinarazi dio ez diola inolako trabarik jarriko asmo horri eta beharrezko baimenak emango dizkiola. Alemaniako multinazionalak agindutako 1.200 milioi euroko inbertsioa bermatuko luke horrek. Tramiteak lehen bailen hasiko dituztela esan du Urtaranek, naiz eta ez duen eperik jakinarazi. Aurreratu du hala ere denbora beharko dela. Mercedesek hurrengo 5 urteetan egin nahi du fabrika elektrifikatzeko plana, luze gabeko lan baldintzak finkatuta,
Prozesua erraztu beharko luke horrek edonola ere gauza asko daude argitzeke oraindik. Langile batzordeak berriki gogorarazi duenez, besteak beste zein automodelo ekoitziko dutenan edota zenbat. Lanen zati bat Europako Next Generation funtsekin finantzatuko nahi dutela gainera eta hori ere argitzeke dago. Gaiz aldatuta berriz, energia berriztagarriei helduta, energia komunitate berria iragarri dute Lasarte Horian 1000 erabiltzaile hornitzeko xedearekin. Udane Arbeok emango dizkigu jarraian xetasunak. Estrategikoki kokatutako 6 instalazio izango dira Lasarte Horian sortuko duten energia komunitate berrian. Eta bertan panel fotovoltaikoak jarriko dituzte. Horien bidez autokontsumorako erregimenean udalerriko eremu eta auzo guztietara energia garbia eta berriztagarria eramatea bermatuko dela ziurtatu dute eta aurreikuspenen arabera udalerriko 1000 familia eta denda hornituko ditu proiektu honek. Horren bidez, argindarraren fakturan 130 aurrezteko aukera izango dute herritarrek. Milioi eta erdi euroko inbertsioa bitarte Lasarte Horian energia komunitate bat sortuko dute. Udalerriko ia biztanle guztientzat energia trantsizioa ziurtatuko duen Euskal Autonomia Erkidegoko lehen tokiko energia komunitatea izango da. Estrategikoki kokatutako 6 instalazio izango dira eta bertan panel fotovoltaikoa jarriko dira. Horien bidez, autokontsumorako erregimenean udalerriko auzo eta eremu guztietara energia garbi eta berriztagarria eramatea bermatuko dela ziurtatzen da. Aurreikuspenen arabera, udalerriko 1000 familia eta denda hornituko ditu, eta horri esker argindarraren fakturan 130 aurreztuko dute. Plakak ere hauetan jarriko dira, Michelin kirolgunean, Garaiko etxea Landaberri ikastolan, Sasoeta ikastolan, Zumaburu ikastetxe publikoan, Zabale eta Frontoian eta Basaundi auzoan. Horrelako proiektuen garrantzia azpimarratu du Jaurlaritzak. Autokonsumorako komunitate energetikoak herritarren parte hartze aktiboa ate ireki bat dira eta apustu jasangarri bat dira ingurumenaren, gizartearen eta ekonomiaren aldetik. Azpimarratzekoa da gainera, Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak energia mendekotasun handia dutela, 190tik gorakoa. Horri konponbidea eman nahi dio Jaurlaritzak. Egoera konplejuan bizi gara eta horrek eskura ditugun energia baliabideak eraginkortasunez kudeatzea derrigortzen gaitu. Ildo horretan antzeko ezaugarriak dituen instalazio bat bultzatuko du Basaundi Baiaran. 850.000 euro gehiago inbertituko ditu 1100 metro karratuko eremu batean 276 eguzki plaka jartzeko aukera emango duen instalazio bat erekitzeko udal lurzoruan. Azken horien helburua, Euskadiko eraikinen deskarbonizazioan aurrera pausuak ematea da. Autokontsumorako energia komunitatearen proiektua Basaundi auzoan bertan. Gipuzkoako Foru Aldundiak azaldu duen ezera berean bateriak instalatuko dira, gehiegizko energia bildu eta biltegratu ahal izateko, eta horrela baliabidea ahalik eta hobekien optimizatzeko. Jon Parot eta Jake Esnal euskal presoen baldintzapeko askatasun eskaerak onartu ditu Parisko dei auzitegiak.
Eta bukatzeko bihar estreinatuko dute Belodromoan Ainoa filma, baina ez da egileek eskuartean darabilten kontu bakarra, izan ere, filmaren soinu banda ere argitaratu dute, bada elkar diskoetxeak argitaratu duen vinilo bikoitza, aitzaki hartuta, ekoizpeneko protagonistei elkarrizketak, zuzeneko musika eta bestelako bitxikeriez osatu da gaur ikusgai izango den musika zuzenean saioa. Gaueko 10:00 adiegon 11 telebistara eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian. Gero arte. Euskaraz nola zaten da Black Euskaraz nola zaten da Black Euskaraz How do you say Black in Basque? How do you say Black in Basque? Segidan Gasteizko parlamentura begira jarriko gara. Baina Gasteizko parlamentura jo aurretik Kaliforniara egingo dugu Huntington Beachen, bertan munduko surf txapelketan daudelako murgilduta. Euskal surflaria geroz eta gutxiago geratzen dira Egiari Zor, nolanahi honen berri bat basketimeko Inigo Barrenak emango digu. Inigo, arratsaldeon edo egun hon hobeki esan? Egunon, arratsaldeon zentzatera. Bueno, atzokoan bidali zen diguten oharra, Garazi Sánchez, Adurra Matren eta Ruben Vitoria kanporaturik geratu zirela, gaurkoan uste dut eta okerrez banaiz, bi euskal herritar bakarra geratzen dira leian, ezta? Hori da, Nadia Erosterbe eta Paulina do soilik gelditzen dira leian. Paulin momentu honetan uretan da, 7 minutu besterik ez daizkio falta bere txanda amaitzeko, ikusiko dugu nola amaiten den, eta Paulinek amaitu bezain pronto, Nadia uretaratuko da, ea Nadiari, Garazi, Adur eta Erra Rubenek baino sorte gehiago duten, eta aurrera egiterik duten. Ze fasetan aurkitzen dira Paulin eta Nadia kasu honetan? Final ordenetan dira biak ala biak, eta gaindituz gero, final erdi horietara, naiz eta final orden hauetan kanpoan geldituta, bigarren aukera hori ere izango duten oraindik lehiatzeko. Bueno, ea eguna bukatzerako han, hemen jadanik goizaldea denean, jasoko dugulako hango berri. Inigo Barrena, eskerrik asko honen berri emateatik Kaliforniatik zuzenean. Euei, gero arte. Izan.
6:24 Gasteizko parlamentuan zer den albiste eta zer den batak eta besteak esan dutena, Jon Tellería, arratsaldeon berriz. Bai, arratsaldeon daizula Oñatz, arratsaldeon daizula guztioi. Uno honetan Iñigo Urkullu Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak jarraitzen du taldei erantzuten. Los beneficios de nuestro largo viaje no están garantizados. Somos conscientes de que debemos luchar por nuestras democracias. Talde parlamentario bakoitzari banan aritu da erantzuten, azkena, Maialen Iriarte, Euskal Herria Bilduko bozeramaleari ere, akordiorako borondatea baldin badute, izango dutela eskua luzatu alakoaren aldetik hori izan dio Urkullu lehendakariak, eta, izan da oraintxe alako irribarre momentu bat edo Urkulluk Joseba Egibar Eusko Alderdi Jeltzaleko buruari eskerrak eman dizkiolako bihotzez bere hitzengatik eta legebiltzarreko gainontzeko kideen artean zer esana eman du esker horrek. Urkullu zuzenean Gasteizko legebiltzarretik politika bateratua ezinbestekoa bihurtzen du. Horrekin batera, txanponaren beste aldean hiritar guztion erantzunkizuna indartu beharra dugu. Erakunde publikoekin batera hiritar bakoitzaren erantzuna ezin